Ez diotze enarak, gogoago duzue noiz edo noiz, hor konpon, ezinik bakarrik jan nezake, erein dute hasia, iez egingo dut zoro eta landatetik, etxeetara, egingo ditut abe arteetan nirabiak, hasiko ditut umeak irakatziko diet non bizi. Hurrengo urtean zebilela enara, ibai batean goitik bera eta behetik gora egan. Ikusi zituen albuko zoroetan txori asko zareetan sarturik indarka irten nahi eta irten ezin da. Txori horien artekoak ziran ormatxori edo kurrilloak, pintxoe, txirrizkila, amilotx, txepetx, birigarro, soso, bulargor eta eskilasotxarrak. Ikusi zirenean alagatibu eta han zebilela enara katea gabe, esaten zuten negarrez. Aiz sinetxi bagenio enarari igarri zuen zer gertazitak zitekeen. Egin bagenu horren esana, ez ginen ikusiko gaur estutasun honetan, galduak gera bada, lehen azgorde bideak hartu ez genituelako. Ipuinek esan nahi digu ez dugula izan behar bururizikoak hartu behar direla jakintzuen zuzenbide edo aholku onak. Ezpa bere gogoango dugula noiz edo noiz eta egingo dugula negar katea eta sare txarrak urratu ezin ditugunean. Izan bada aurrez begiratua, etorri ez dadin gero damua.